Du Seaskak Frantziako Hezkuntza Ministerioaren kontra ezarritako helegitea euskararen erakunde publikoak eta hirurek 2019an izenpetu zuten hitzarmena ez errespetatza leporatu zion ikastolen elkarteak ministerioari. Hitzarmen horretan basoko ahozko handiaren parte bat euskaraz egiten ahalko zela adostu zuten, baina neurria plantan ezartzea ukatzen du Bordeleko Akademiako errektoreak. Lehengo astean aztertu zuten Seaskaren helegitea urgentziazko prozeduran eta atzo eman zuen erabakiaren berri auzitegiak. Pauko epaiak ebatzi du prozedura desegokia hautatu duela Seaskak. Azterketetan euskara erabil dezaketen ikasleen kopurua mugatzeko Frantziako hezkuntza administrazioak hartutako erabakia irmoa dela kontsideratu du eta beraz berau eteteko eskatu behar zutela. Hau da 2019ko hitzarmena betetzeko eskatu ordez, basoko proba euskaraz egin ahal ez izateko erabakia bertan bera uzteko eskatu behar zutela. Seaskako arduradunek ideia bera defendatu zuen Frantziako Hezkuntza Ministerioak ere auzitegiaren aurrean. Arratsaldeon guztioi. Peio Jorajuria Seaskako presidenteak salatu du estatuak ez duela azterketen zati bat euskaraz egin ahal izateko hitzarmenaren inguruan lortutako kontsentsua errespetatzen. Akordio hori Ipar Euskal Herriko erakunde guztiei negoziatua eta adostutakoa izan arren orain erantzun politikoa prestatzen dabiltzala esan du. Izan ere ekainaren 11an egin behar dute Ipar Euskal Herriko ikasleek baso azterketan eta oraindik ez dakite zein modutan pasa beharko duten, bi hizkuntzetan egin ahal izango duten edo osorik frantsesez. Ikasleek ez dakite oraindik zen modutan pasako duten basoa. Hasten da luzatzen, baina urte hastapenetik arrangura horrekin dira, dira prestatzen bi hizkuntzetan, eta azken momentuan jakinen dute jan bai ala ez euskaraz egiteanko duten edo osoki frantsesez egin beharko duten. Guk ez dugu dudarik mamiari buruz hitzarmen bat badugu, hitzarmen idatzi bat, estaduaren izenpedura badugu hitzarmen hortan, eta argiki idatzia da hitzarmen hortan gure ikasle guziek euskaraz egiten alko dutela ahozko ongiaren parte bat. Baina arazoa dugu hori aplikarazteko behar dugula epaile baten erabakia. Gizarte arlotik kulturara salto Pako Aristik duela 22 urte idatzi zuen Nire Uztapide eta Jon Zabaletak ilustratu zuen irudi koloretsuz. Orain Erein argitaletxeak berrargitaratu egin du bestolariaren izena eta izana berreskuratu nahian Zestoako udalak egindako ahaleginaren ondotik. Bada berton izan dugu gaurkoan gonbidatu nagusi gisa Pako Aristibera eta halaxe aritu da obraz. Persona askorekin gertatzen da, izena hor geratzen da, Salvador Uztapide, Matalaz, nor izan zen, atzean beti goten da historia bat, eta Uztapideen atzean ere, hala izan zen, eta ni saiatu nintzen, liburu hau da, duela 22 urte idatzitakoa, Berso Zal elkartearen aginduz, edo haien proposamenez, egin ziren hainbat liburu, eta helburua zen, gazteentzako egokitzea, bersolari ospetsu batzuen bizitzak. Gazteek institutuetan eta norbait irakurtzitzatzen, plan horren barroan egindakoa da. Eta nik entzuna nuen Uztapide, baina deskubritu nuen hasi nintzen, dokumentazioa pixkat harakatzen da, deskubritu nuen Uztapide, esan dezagun, etiketa horren atzean dagoen persona. Gaizlatu da berriz eta lerroburuekin jarraiki, Greziako errefuxiatu esparruetako haurrak Euskal Herrira ekartzeko ekinbidea aurkeztu dute orain gutxi Ongietorri errefuxiatuak taldeak eta mugak zabalduz elkarteak. Zehazki igarobide seguruak eskatu dituzte, handiren migratzaientzat izan ere osasun arazo larriak dituzten umeak ekarri nahi dituzten. Arantxa Gutierrez, Ongietorri errefuxiatuak elkarteko bozeramailea. Bertan dauden ONG-ek eta adibidez mugarik gabeko medikuek egin dituzten ohartarazten digute horren inguruan, ez? Nola hor daudela pertsona asko arazo larriekin, osasun arazo larriekin eta haien artean umeak daude. Eta pentsatzen dugun umeak, Grezian dauden ume hoiek guretzat direla Ukrainetik datozen ume hoiek bezain importanteak. Orduan, zergatik orain ikusi dugulako posiblea dela, Europak nahi duenean irekitzen dituela bide hoiek, eta orduan esaten dugu, bale, ireki ezazue. Ireki duzue Ukrainiako pertsonentzat, ireki ezazue ere bai hor, abandonatuta dituzuen, Grezian abandonatuta dituzuen pertsona horientzako, ez? Eta bereziki umeentzako.
Bestadetik zientzia arloan Marten hautsa nola arrotzen den azaldu dute Euskal Herriko Unibertsitateko zientzialariek urtebete inguru eman du Marteko atmosfera ikertzen EHUren Bilboko Ingeniaritza Eskolako Zientzia Planetarioen taldeak horretarako Perseverance ibilgailuko MEDA estazio meteorologikoa erabili dute. Iazko otsailaren 18an heldu zen Perseverance Marteko jazero kraterrera. Orain datu berria dituzte zientzialariek eta euretako batekin hitz egin dugu magazinean. Asier Mungira, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldeko kidea. Perseverance ailegatu zenetik Marteko azalera datuak hartu ditu, eta geuk ikasten ari gara orain. Eta, oso datu onak dira eta nahiko pozik gaude. Eta, misterio asko daude hautsaren inguruan, adibidez, ez dakigu nola sortzen eta edatzen diren planeta osoa estaltzen duten hauts ekaitzak. Eta, oso garrantzitsua da hautsa nola jasotzen den jakitea Marteko meteorologia ulertu ahal izateko. Eta lerro gurekin bukatzeko beste kontu bat gaur hasi eta irailaren 30 arte luzatuko da hondartza denboraldia Bizkaian eta Donostian. Denboraldi honetan jada ez da izango aurrekoetan pandemiagatik ezarritako murrizketarik. Gipuzkoako gainerako hondartzetan ekainaren 15ean hasiko da eta Lapurdikoetan eta Arabako urtegietan berriz hilaren 18tik aurrera joango dira gutxienaka zerbitzuak martxan jartzen. Aurten 269 pertsona ariko dira zaintza eta garbiketa lanetan berrikuntza nagusi gisa. Zenbait hondartzetan eguzki energiaz elikatzen diren eta hondakinak trinkotzen dituzten paperontzi adimenduak instalatuko dira eta lagundutako bainu zerbitzua denboraldi osoan zehar eskainiko da orain arte ez bezala. Lerroburuak horrela direla heldu diezaigun eguneko argazkiari. Xaskaren elegita atzera bota du Pauko administrazio auzitegiak hain zuzen ere Xaskak prozedura desegokia hautatu zuela ebatzi du. Hala, erabakiaren aurrean Peio Jorajuria Xaskako lehendakariak aitzakia politikoa salatu du eta iragarri du erantzun politikoa prestatzen dabiltzala orain. Gertutik jarraituko dugu basoa zein brebeta azterketen auzia izan ere ekainaren amaieran egin behar dute Ipar Euskal Herriko ikasleek basoa eta oraindik ez dakit zein modutan pasatuko duten, bi hizkuntzetan egin ahal izango duten edo osoki frantsesez orain baina Ezkiora goaz, bertan baita Udane Arbeo lankidea azpiegiturei lotuta 4 urte eta gero oraindik zehazteko dago Nafarroako abiadura handiko trenaren eta Euskal Y-koaren arteko lotura non egingo den. Nafarroako parlamentuan hizpide izan dute asteon gaia eta desadostasuna izan da nagusi. Konta iguzu Udane. Ramon Alzorriz PSren Nafarroako parlamentuko bozeramaileak defendatu duenez, garrantzitsuena da abiadura handiko trena Nafarrara iriste alde batera utzita Euskadi irekin non lotuko den. Navarra Sumaketa gero abaik berriz lotura hori hemen Ezkiotik egitea defendatu du Foru Erkidegaren interesentzat hobea dela iritzita. Ekainean hil honetan biltzekoak dira Nafarroako gobernua eta Eusko Jaurlaritza Espainiako gobernuarekin eta mahai gainean dauden bi aukera nagusi horiek aztertuko dituzte, Gasteizko lotura eta hemengoa Ezkiokoa. Egungo Espainiako garraio ministroak oraindik ez du zehaztu zer lotura nahiago duen, baina litekena da bi gobernuekin bilera egitean, bertan bere ikuspegiari buruzko argibide batzuk ematea. Dena den, orain arte Jaurlaritzarekin eta Nafarroako gobernuarekin egindako bilera teknikoetan iradoki du Gasteizko lotura edo Gasteizko proposamena nahiago duela, merkeagoa delako eta teknikoki konplexutasun txikiagokoa delako. Aldiz Jaurlaritzak Ezkioko lotura nahiago du eta Barkosen gobernuak ere bigarren aukera hori hobetsi zuen iragan legealdian.
Bestalde Bilduk Alduguk eta Ezkerrak azpiegitura honen aurka egin dute eta entzun dezagun jarraian Raquel Sánchez Espainiako Garraio eta Mugikortasun ministroa. Hemos multiplicado 2,3 veces, el presupuesto que ustedes y que usted apoyaba. Pero lo que todavía es más importante, yo creo que es también necesario señalarlo, mantenemos una excelente relación con la Consejería de Cohesión Territorial del Gobierno de Navarra y también del Gobierno del País Vasco para, entre otras cosas, poder resolver y definir cuál es el trazado de las infraestructuras ferroviarias, cuál es el trazado que desde luego debe resolverse para hacer posible esa conexión entre Pamplona y la Y vasca. Hondakinen arira bestalde uraren agentziak oniritzia eman dio Lezaman zabaldu nahi duten zabortegiari. Hondakindegiak 4 milioi metro kubikoko edukiera izango luke, zaldibarkoak halako 2. Zer gehiago dakigu Dane? Enpresa pribatu batek hondakinez arriskutsuen valorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean Lezaman. Aurreikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke Txorierriko korridorearen ondoan eta 55 pulzelairen tamainarekin alderatu dezakegu. Honen aurka baina udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespena adierazi dio Eusko Jaurlaritzari eta uraren agentziari eskatu dio Ingeotik enpresak egindako txosten teknikoa kontuan hartzeko beraien iritziz proiektua herriko hirigintza planarekin bateragarria ez dela azpimarratu baitute. Enpresa pribatu batek hondakinez arriskutsuen valorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean, Lezaman. Aurreikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke, Txorierriko korridorearen ondoan, Lezama eta Zamudio artean. 55 futbol zeleiren tamainarekin alderatu daiteke, eta 4 milioi metro kubikoko edukiera izango du Zaldibarko zabortegiarena bikoiztuz, Euskal Autonomia Erkidegoko handiena izateraino. Uraren Euskal Agentziak egingarritza jo du hondakinen valorizaziorako egitura. Maiatza hasieran kaleratutako txosten batean dio potentzialki baimen emateko modukoa dela proiektua. Uraren kudeaketari dagokionez beharrezko baldintza guztiak betetzen dituelako. Lezamako udalaren arabera baina proiektuak ez ditu Lezamako hirigintza planaren baldintzak betetzen, eta beraz ez da bideragarria. Udalak txosten bat egiteko eskatu zion Ingeotik SM enpresari. Promozionez Zubiarraun enpresak udalerrian valorizazio planta bat eraikitzeko izango lukeen bideragarritasun kontsultari buruz. Irizpen tekniko ardio bateraezina dela zabortegi bat eraikitzea Asoa ibaiaren arroan, Eguzkitza baserriaren inguruan, Aretxalde auzoan, Lezama Zamudio autobiaren irteerati gertu lurralde antolatzeko plangintzarako edo ingurumen legeriarako hainbat arau betetzen ez dituelako besteak beste. Gauzak horrela udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespen adierazi zion Jaurlaritzari eta uraren agentziari ere eskatu zion Ingeotik enpresak egindako txostena kontuan hartzeko. Udala ez ezik ekologistak ere proiektuaren aurka agertu dira. Dena den Tapia legearen bidez Jaurlaritzak proiektua baimendu dezake, udala aurka egonda ere. Hala ere oraindik ingurumenarekin eta bestelako baldintzekin lotutako baimenak eman beharko lituzke Eusko Jaurlaritzak proiektuak aurrera egiteko, eta erakundeak esan duenez oraindik ez zaio halako baimenak emateko eskaerarik iritsi. Ordea energiei begira jarriz Petronorrek 2 urte barru martxan nahi du erregai sintetikoen planta 3 milioi euroko inbertsioa egin du eta dagoeneko eraikitzen hasi da. Bilboko portuko deskarbonizazio nukleoko lehen azpiegitura izango da. Konta iguzu Dane, zein prozesutan aurkitzen den orain? Bilboko portuan martxan jarri asmo duen deskarbonizazio nukleoa eraikitzeko proiektu hasi du Petronorrek erregai sintetikoen plantak eta hiri hondakinak pirolisi bidez energia bilakatzeko proiektuak osatuko dute lehen azpiegitura eta egitasmoak 103 milioi euroko kostua izango du eta Petronorren asmoa da hemendik 2 urtera planta hori martxan izatea. Hidrogenoaren Euskal Korridorearen kate begi garrantzitsuenetakoa dela adierazi dute eta
eta proiektuak Jaurlaritzaren babesa eta Kutxabanken finantzaketa izango du. Inigo Urkullu lehendakariak adierazi du etorkizun berri baten lehen harria jarri dutela proiektu honetan eta beraz entzun dezagun. Gaur, elkarrekin, etorkizun berri baten lehen harria jarriko dugu. Energia iturri berrien, erregai garbien, deskarbonizazio proiektuen eta ekonomia zirkularraren aldeko apostua da. Energia transizioaren abanguardian jartzeko konpromiso sendoa hartu dugu. Eta konexioarekin amaitzeko danea aste hon itsasmaiaren igoeraren ondorioak neurtzeko tresna bat aurkeztu du. Azteik hain zuzen ere, Marlit proiektuak olatuen talkeen eragina neurtzen du eta Miarritzen, Bermeon, Donostian eta Zarutzen ari dira neurketak egiten, ezta? Azti zentro teknologikoa gidatu du Marlit proiektua berotze globalaren ondorioz kostaldeko herrietan sortutako arriskuen aurrean konponbideak bilatzeko helburuarekin. Emaitzen artean olatuen parametroak neurtzeko aukera ematen duen bideometria sisteman oinarritutako tresnen garapena eta olatue kostaldeko egituretan duten inpaktuaren indarra neurtzen duen sentsore bat edo olatu uholden prozesuak erreproduzitzeko gai diren eredu informatikoak daude. Ondo da, udan eta ekonomia arroa jauzi egin da Euskadi, denda ekimenaren 3. edizioa bihar jarriko da abian, gaur aurkeztua izan eta gero ekainaren 2tik uztailaren 3 arte egongo dira zirkulazioan eta bonuen funtzionamendua aurreko ediziotakoaren antzeko izango da, 10 euroko deskontuak 30 eurotik gorako erosketetan, guztira 4.400 establezimendua txikitu dira ekimenera. Y aporta 200.000 euros a esta iniciativa para poner en marcha, poner a disposición de los comercios alaveses 19.000 bonos adicionales a los que ya ponía el Gobierno vasco. Langataztekin lotuta berriz Vulcanizado Zuloaga enpresa zigortu dute greba eskubidea urratzeagatik. Bilboko lanarloko epaitegiak dio Zaratamoko enpresak legez kanpo ordezkatu dituela greban dauden langileak 52.000 eta 900 euro ordaintzera behartu du eta urraketa bertan bera uzteko exigitu dio. Iazko ekainean hasi ziren greban Zaratamoko Vulcanizado Zuloaga enpresako langileak beren baldintzak hobetzearren ia urtebete igarostean Bilboko lanarloko epaitegiak enpresa kondenatu du greba eskubidea urratzeagatik langileen ordezkapenak legezkanpo egin dituela egotzita. Elak adierazi du gatazka hasi izenetik zuzendaritzak ez duela izan inolako borondaterik lan baldintza duinak negoziatzeko enpresak bi bidetatik ordezkatu ditu langileak batetik greban zeuden langileen zereginak betetzen zituzten ordezkapenekin eta bestetik enpresaren beraren zerbitzuak kanporatu eta hirugarrenen esku utzi ditu. Azken arrazoi horregatik epaiak Andoaingo Kortusa Industrial enpresa kondenatu du 5.000 euro ordaintzera. Ordea Alkonzako Berginek greban jarrituko dutela berretsi diote Hamaika telebistari. Urko Herrera langile batzordeko kidearekin hitz egin du Aiara Durreta kazetariak entzun dezagun. Maiatzako 24 egingo zen epaiketa, baina epaiketa atzeratu egin da ekainaren 28 arte. Maiatzako 27 ostiralean batu ginen grebalari guztiak eta adostu genuen ekainako 28 arte grebal jarraitzea. Datorren astean ekainak 7 egun beteko ditugu greba mugagabean. Eta irizar momentuz ez da agertu egun batez ere ez.
Bestaldetik Batu Elkarguntza sareak elkarretaratze bat egin du Basaurin eta ondoren kanpaldi bati ekin dio hango Arizgoiti plazan, Hego Uribe eskualdeko 18 herritar kalean gelditzeko arriskuan daudela salatzeko. Batuk irtenbide bat eskatzen du herritar horientzat eta interpelazio zuzena egin di instituzioei auziaz ardura daitezen. Aspalditik ari da Batu sarea lanean herritarren premiei erantzun kolektibo bat eman nahian, batez ere etxebizitzaren arloan eta aspaldi honetan iragarri dute gero eta gehiago dire haiengana jotzen duten herritarrak bakoitzaren egoera kontuan hartutan, irtenbideak aurkitzen saiatzen direla adierazi dute agerraldian, baina egoerak gainezka egin dio orain, eta horregatik 18 herritar horien arazoa modu kolektiboan jorratzea eta kanpaina bat abiaraztea erabaki dute egoera ikusarazteko, denak problematika zehatz bati lotuak daudelako joan den maiatzaren 5ean ekin zioten kanpainari. Ezin dugu ahaztu orain dela urte batzuk Basauriko udalak, maizuen etxeak, jabetza publikokoak, saltzeko autua egin zuela bertan luxuzko etxeak egiteko. Bestalde, estatistiken arabera, 1500 etxe huts daude Basaurin, 400 Arrigorriagan. Hortaz, teknikoki lekua egon badago. Etxe bizitza eskubide moduan bermatzeko borondatea da ez dagoena. Eta bai, ordea, etxe bizitzaren negozioari errentagarritasuna ateratzeko borondatea. Badagoiz honetan Euskal Herria Bilduk lurzoruaren legea aldatzea proposatu du alokairu soziala sustatzeko hiri plangintzan babes publikoko etxe bizitza guztien 50% alokairu sozialera bideratzea arautu nahi du, eta koalizioak bihar eramango du lege proposamena Eusko Legebiltzarreko osoko bilkurara. Unai Fernandez de Betoño, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak gaur goizean aurkeztu du alokairu soziala bultzatzea helburu duen lege proposamena. Hirigintzatik jada planifikatzen diren babes ofizialeko etxeen kopuru minimo bat dedikatu dadila, bideratu dadila jada urbanismotik, hirigintzatik, zertara? Alokairura. Eta beraz eskatzen dugu, hirigintza kalifikazioan jada zehaztea, babes publikoko etxebizitza hoien erdia, guk eskatu dugu erdia, gutxienez, bideratu dadila hirigintzara. Jaurlaritzak irizpen negatiboa eman dio proposamen honi. Esan behar da, aldaketa bat proposatzen genuela lurzoruaren legean, 2006ko lurzoruaren legean, eta Jaurlaritzak bere irizpen negatiboan esaten du laburbilduz ez dagoela justifikatuta neurri hori. Eta gaizalatuta ohar baten bitartez, ekainaren 15 Bilbon epaituko dituzten 7 gazteen aurkako auziaren harira abiatutako elkartasun kanpainaren berri eman du. Ernaik gogoratu dutenez, iazko maiatzean, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan protestak egin zituen Ernaik larrialdi egoeran gaude, eraldaketa soziala eta burujabetza lelopean gazteen bizi baldintza penagarriak eta prekarizazio egoera salatzeko. Bilbon eta Gasteizen ertzaintza gogor oldartu zitzaien gazteei, eta haietako 8 atxilotzea zain 60 bat gehiago zauritu zituen. Bizkaiko hiriburuan atzeman zituztenak ekainaren 15ean epaituko dituzte. Urtebete eta urte erdiko espetxe zigor, isun eta kalte ordain eskaerei egin beharko diete aurren, guztira 20.000 euro baino gehiago eskatzen dizkietelarik. Bestaldetik Herri Sanferminak plataformak salatu duen Enrique Maiak eta bere taldeak festaren erdigunetik bazterrera itzularazi nahi dituela Herri Sanferminakaren arabera, Iruñeko alkatak ez die baimenik eman txosnak aldezarrean jartzeko ikusezin bihurtu nahi dituzte salatu dutenez. Hain zuzen ere horregatik erabaki irmoa hartu du plataformak, ez dute txosnarik jarriko. Atzo zabaldu zen albistea, baina zehaztapenak eman dituzte gaur. Herri Sanferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak aldezarretik bota gaitu. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu Herri Sanferminak. Ez zaio gustatzen bestelako jai eredu bat aldarrikatzea, eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Programa hau bere horretan bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Ordea Gasteizek dagoeneko badu jaietako kartela, hauelto izenpean Zeledonen irudi erraldoia ageri da, Andre Maria Zuriaren plazara iristen Luis Carlos Orduzta egilea, 31 urteko diseinatzaile eta ilustratzaile gasteiztarra. Gainera, txosnek ere kontzertuen berri eman dute dagoeneko estilan hau. Gasteizek dagoeneko badu Andre Maria Zuriaren jaiak iragarriko dituen kartela. Hauelto izenpean, Zeledonek izaki erraldoi baten moduan irudikatuta, Andre Maria Zuriaren plazara egindako itzulera erakusten du, altxaturi dagoen eskuen itsasoa zain duela, gasteiztarrak Zeledonen jaitsieraren zain dauden bezala.
Jaiak iragartzeko kartelen lehiaketaren irabazlea da diseinuaren egilea, Luis Carlos Orduz, 31 urteko diseinatzaile eta ilustratzaile gasteiztarra eta 1.500 euroko saria jasoko du. B-serieko zinemazale handia da eta mota horretako filmak ekarri nahi izan ditu gogora bere diseinuarekin. Vale, pues mira, la idea, el cartel como tal está basado en los pósters de Godzilla de los años 50, ¿no? Entonces la idea es como eso, esos pósters en los que hay un monstruo gigantesco que llega a la ciudad y la gente ya se lo espera siempre, ¿no? Vuelve, y entonces hay cada 3 o 4 años había pelis de este estilo, había un cartel gigante y siempre era igual, ¿no? Entonces quise darle como esa vuelta, ¿no? A que fuese en Vitoria, pues fuese una cosa más amena, más alegre, más guay, y eso, ya que vuelve Seledón después de 2 años, ¿no? Pues que vuelva a lo grande y que la gente en vez de huir, pues que le reciba como, vamos, un dios en la plaza. Kartelen lehiaketara 34 lan aurkeztu dituzte guztira, horietatik 18 gasteiztarrak eta 2 arabarrak. 4 diseinu iritsi ziren finalera, tartean irabazlearena eta beste 3 250 euroko sari bana jasoko dute. Zeledonen jaitsiera eta ohiko egitarauaz gain jaietan ohikoak diren beste ekintzak ere izango dira. Horren adibide dira Gasteizko txosnetako kontzertuak. Izan ere, 2 hilabete falta badira ere, dagoeneko hasi dira abuztuaren 4tik 9 izango diren kontzertuak aurreratzen. Gasteizko kampusean izango diren lehenak Ibilbedi Nafarrak eta Willis Drummond Bayona Rock taldea izango dira. Horrez gain, dab gaua ere egingo dela jakitera eman dute Aiaraldeko soinu sistemarekin. Badazken musika zuzenen saioan Rerean Jarrai disko bildumaren protagonistekin izan da Koldo Otamendi aurkezlea. Reportaje osoa 11 atarian duzue ikusgai, baina begira jarraian honexen laburpena. Rerean Jarrai LPA edo proiektua sortu zen etxean konfinaute egon ginenean, apurtxo bat ezin gara geldirik egon, ipurdi edeko beti mugidu gurean. Bai, proiektu honek erakusten dauena da, hori, azpian edo medio handietan agertzen ez badira ere, badagoela pilo bat kolektibo, pilo bat musika talde, eta inkluso batu garenak gauza potolo bat egiteko. Igual errege mugimenduan edo Euskal Herrian inoiz ez da olako bildumarik egin. Bai, eta modu batez harremanak bai sendotutea gehiago, eta errege eta eska komunidade hori bateratu bat izatea eta sendoa. Nik uste kolektiboen garrantzia aipatu behar dela disko eta proiektu honetan, porque beraien barik disko honek bezauen aukingo irtera. Alde batetik bai ekonomikoki eta beste aldetik bai bizualki bai. Kolektiboak pintzaten dutenak, zer emango dute bera pintzatetan? Olako disko bat. Eta modu baten gabiz Euskal Herriko taldeak bultzatuten, Euskarazko erregia bultzatuten, eta bertakoa bultzatuten. 1000 kopia atera dugu, 1000 kopia honi dauz Euskal Herri mailan banatuta, eta egiazkiz kasi agortuta, badaude kolektibo batzuk badituztela oraindik salgai, zabaldu dala nahiko Euskal Herri mailan eta da argazki oso polit bat. Ikusi beharko dugu, 10 urte barru beste argazkitxo bat egiten badugu, zer nolako osasuna daukan mugimendu honek, baina seguru nago, hau bada hasiera, gutxi gora bera, elangoa izango dan garapena. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara, gaurkoan Arima Soul, Makala eta Lidia Insaustiren eskutik datorren Arima du God Soul kantuarekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan besterik ez, guraldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.